aocha.info. Euritxua hartzen denean ere, aurrera. Ez dugu soinu ekiporik momentuz, euriak ez digulako pizten uzten, ea gelditzen duen, eta hortik aurrera musika jartzeko aukerarik badugu. Baina ongi etorri guztioi, ongi etorri, egun ona izan, euritxua bada ere. Ongi etorri baita gerturatu zareten eragile alderdi, sindikatu, erakunde eta herri mugimenduko kide guztioi. Aurtengo lemarekin gaude, aurten euskaratik guztion eskola sortzen. Hori da jai honen lema, hori da ikasturte guztian zehar landu duguna. Sortzen elkartea euskalgintzako kide da, bai eta kontseiluko bazkide ere, erakunde horren sorreratik bertatik. Euskalgintzaren bilgunerik handiena da kontseilua eta horrexegatik sortzen elkarteak bere ekarpena egin izan du azken urteotan euskararen aldeko gizarte eragileen ahotsa lauoizetara zabaldu dadin. Eta nola ez, kontseiluaren bidez ere sortzenek euskara eta hezkuntza uztartzeko proposamenak jorratu ditu esaterako ikasle euskaldun eleaniztunak. Aurreko larun batean kontseiluak Iruñeko erraldoien txokoan urrengo legegintzaldian Nafarroako hizkuntza politikan garatzeko 15 neurrien bilduma aurkeztu zuen. Esan behar dugu nola ez, sortzen ere proposamen horren parte dela eta horrexegatik proposamen hori gaur zabaltzea beharrezkotzat jo dugula. Paul Bilbao, kontseiluko idazkari nagusi dena. Ahotzen izango da, ahotza iritsiko zaira. Eguerdi on guztioi eta, bueno, nik lehenengo hitzak sortzeni zorionak emateko. Zorionak gaurko egun antolatzeagatik, baina zorionak azken urteotan egin duen lanarengatik. Zorionak euskararen berreskurapen prozesuari egin dion ekarpenarengatik. Zorionak ikasle euskaldun eleaniztunak egin izan duen lan ikaragarriari. Jakinda askotan haizea kontra izan duela, baina ere hezkuntza komunitate trinkoa eraiki du benetan. Hizkuntza baten berezkoaten prozesuan zutabe den hezkuntzan urratzak emateko. Zorionak eta ezkerrik asko kontseiluko parte izateagatik, kontseilua ez delako ulertzen sortzen elkartea gabe. Guztiok elgarrekin euskaraz bizitzea benetan posible izan dadin. Ezkerrik asko eta ahalik eta egun ona izan. Herritik herrira, herriz herri, auzoz auzo, ezigunez ezigune, eskuz esku, buruz jabe eta euskaldun. Euskaratik guztion eskola ereiten, zaintzen, sortzen eta berri sortzen, eta beti sortzen! Hau txapuntu